Atzo Tolosako etaparen lehen eguna iragan dugu. Goizean, Emili Marten eta Katin Aranburu Tolosaldeko kartzelen administrazio zuzendariarekin bildu ziren. Arratsaldean, Zimadeko lokalean eskainitako prentsaurrekoaren ostean, eztabaidarako tartea ireki genuen bertan ziren Elda Aseko eta Zimadeko kidekin, zein Partidogoseko Jean-Christophe Solen eta Ansambleko Miriam Marten kontseilari orokorrekin. Erran beharra dago, harrera ona izan dugula denen partetik. Arratsalde bukaeran eta egunari amaiera emateko, Tolosako zientzia politikoko ikasleek antolaturiko eztabaidan parte hartu genuen.